Gaurko bigarrengo platera, arrai kontuak, ez da? Hegaluzia. Hori da, garaian, garaiko produktuak. Osagaiak esango dizkizuet. Hegaluzea, piper berdea, tipula, baratxuriak, ziapea, limoizukoa, tomatea, piperminak, perrexila eta oliba olioa. Prest. Bai, hasiko Hori da, gea. esan ditut osagaiak, eta nondik hasiko gea? Bueno, hasiko gea hegaluziantzat piperra da prestatzen. Hori da. Jarki. Orduan, bueno. Nahi izan eskeni Juliana Vale, piper irutzen berdia? bazaizu, bueno, vale. Vale, Nahi duzun hori bezala. da. Piper Vale, berdia, piper berdia. eta nik tipula ingo dut. Hori da. Arraia beti presente izango da, ezta? Zure menu eta arraia. kartan. Guk eguneroko menuan beti gutxienez 2 plater izaten ditugu arraianak, eta asteburukoan ere gutxienez 2. Bi. Bai, bai. Hori Eta da. gero eta gehiago dago, Gero eta arraia gehiago. jaten dune jendia, Bai, bai. Guna baitzen aia jateko iturak aldatzen ari direla. Bai, ja hoi potaje, gero aragila eta ardo botila eta hoi... Ez, ja, askotan igual ensalada bat, eta gero igual adibidez potajia. Bai, Hola, ezta? hoixe, bi lehenengo Eta plater. nahi negua izan bai, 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 bai. Eta kalian hotza, baina, halare, ensalada eta gero potajear bat jan da, listo, ezta? Bai, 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 eta arraia asko, Arraia, hori da, bai. eta aragilakola plantxan, eta ez, Bai. garbilaguak. Bueno, ba honi sua jarriko dugu. Bai. Mhm. Olio pixka batekin. Hori da. Eta gatza ere hasieratik jarriko diogu. Aurreko platerean, erabili duzu ekilore olioa. Bai, Hori da. Eta orain honetan, bai. oliba Beti olioa. sukaldatzeko guri ere oliba olioa gehiago gustatzen zaigu. Baina aurreko platerean olio asko erabiltzen denez eta Bai. fuerte egia ez izateko, ba, ekilore olioa erabiltzen dugu. Mhm. Nire baratxuri Hori da. pare bat jarriko dugu. Bai, ondo pixkatola komentatzea, zergatikan, iradokizunetan daula jaso izan dugu ze olio mota erabiltzen dugun, eta horrela, ez? Eta gero, saiatzen geha iradokizunak erantzuten. Eta momentu aproposa da, momentu honetan ezatia, ba, Bai, 2 plateretan 2 olio desberdin erabili ditugu, eta hori zen, bereiztu. Momentu bakoitzea, ba, egun zer egin berdan, ba, olio lobilo, fino, eta hori da. hemen prestatzen jugo naiz saltsa min bat egiteko. Bai, mina pikantia nahi zuzen, Pikantia, ezta? bai. Hori da. Bai. Orduan jarriko dugu tipula erdi bat, txikituta. Bai. Hola, zen. Agian Ardura. erdia ere osoa ez diot jartzeko. Pixka bat, ezta? Bai, tipula Hori da. pixka bat. Bale, piperra da martxan. Nekireko, Oso. haure bai. Pixka baju, Piperra da, bai. Bai, pixka Sua moteldu dut. suan. hori da. Hau eman. Hola, zen. Hori da. Orduan honi, tipula baratxuria ere falta zait. Hori da, Tipula eta baratxuria gorritu direnean, tomatea, Bai. ziapea, Eta gero Eta piperminak, pipermina, pixkat, eh. hori da. mina emateko. Salsa mina eta- izateko eta hori moduan. dena termomixan birrinduko dugu. Hori da. Hola, xin orduan habe birundu zaiongo geha pixkatian? Bai, Bost primeran. bat minutu, zazpi Bai. bate bai? Bai, bai, Hoxe, behar dugu, lau bost denbora bat pixka minutu. bat. Bale, ba. Tipula eta baratxurila, mentxen? Bai, goxo, ja goxo. gorrituta. Hori da, termomisea, ezta? Bai, botako dugu hemen tomatea, Tomatea, ziapea, pipermina, dena ondo nahastu, irekin bat eman eta termomixan jarriko. Listo, hasi gauza botatzen. Hori da, tomatea. Ziapea, Hori da.
Zertzea, Pipermina. pipermina. Eta barrura, ez da? Hau dena, ondo irekin. Bai, Hor pixkat botako diogu, Bota duzu eta pixkat. termomisan jarriko. earki ba, guazen barrura. Dena barrura. Dena barrura. Honek emango dio, dana naztuko du, eta gero... Dana birrindu, bai, naztu birrindu eta gero bueno, testurare termomisak zona, ere tekstura ezberdina. ematen Hori du. da, Zein tresna, sukalde guztitan, hori da. Zirritzen, ondo ez da? Bai. Hau, Earki. listo. Hori da, ontsi txikira pasako dugu. Ba, daukagu... Zea, mingaina, Bai. hemen. Listo, pixkanaka, ikasiko dituzu. Nun dauden daukagun, gauzak. Hori da, gaur lehen da biziko eguna, badakizu, pixkanaka, pixkanaka. Hori da, hemen, ontsi txikira pasa. Hoxe, honea, Bai. pasa saltza honea. Hori da. Ze ondo, haure ondo dikoa. Bai, Eta guan martxan. egaluxea, nik uste dut gaur egiten duen eguraldiakin kanpo jungo gara, terrazara, Vale, ez da oso zer ondo, ditzen. bai. Ondo, ez da? Prestatuko dugu, jun aurretik ere, egaluziari jarriko diogun limoi saltxa. Ah, beira, bale. Izan zaizu. Hori da. Orduan, hortarako pote hontan, Ahotsen. bai, jarriko Bai. dugu baratxuri ale bat, Bai. Eta jatetxe Limoi. guztiak edukitzen du bere zezaila jakiten, oza, sekretua, ez da? bai, Badaki gutxi toke, gorabehera, toke berezi hori da, bat, limoia, edo, ospina, eramaten duela baratxurila, olioa, baina ez ditugu jakiten askotan kantitatea. Bai, jatetxe eta jatetxe asko da beste hainbat gauza botatzen dietenak, baita eta ere, beste osagai hori da. batzuk, Ni eta... esan gutxik izaten du, ez da? Bai, Nola oso egiten gutxik, da? Oso gutxik. Baina, bueno, hemen ez daukagu sekretu Hemen hori, sekreturik guk, ez, txorienen dan erakusten dugu. Hori da. Olia pixka bat. Moia, gatza pixka bat ere. Holaxe. Eta hau, ba, Birrindu egingo duzu, birrindu, ez da? bai, hoixe. Earki. Holaxe, ondo. Zia. Holaxe, Bai. txikira pasa. Bai, pasa dezu. Bai, Hori da. Eta orain gelditzen zau, hementako piperra da martxan dugu beste pixkat Bai. utziko dugu. Bai, oan dikan Hangabe pixka bat bitartean, falta beste pixka zaio. bat. Saltzau listo, Bai. bukaerako, eta oan, ba, egaluze xerrak moztuko Hori ditut, da, hori eta da. ja plantxara joango gara. Platertxo bat horrela eramateko ara? bai, Bai. xerrak Hementxe hartzeko. ondo, Bai, primeran. Hola da. Egaluxia horrela ze ondo era modu honetara ebakitzeko nire asko gustatzen Bate zait, dezurri bai. gabe, Hori da, garbi-garbila, hori da, azali bai. gabe. Egaluxia lau lomo atea horrela, eta gero manejatzeko ere arraxo, ezta? Bai, oso. Eta jendiari ere, jendiari askotan arraian ezurrak eta ez zaizkigu bate gustatzen, eta horrela Garbi. arraia garbi ateratakoan. Hori da. Bueno, ba. Xerra bat hemendik. Bai. Egaluxia aurtengo kanpaina pixka tristia. Bai, Bai, ez da oso Bai. potentea izan. bai, hori da. Oso urruti, arrantzatu du, bai. Oso urruti, ja Irlanda pareaino iritsita. Aha. Bai. Horrek ere garestitu egiten du. Asko, gaur egun gazoia ere oso garesti. Hori da, bai.
bueno, etorriko dira garai hobiak eta aurten holaxe izan biak, ezta? Hori da. Bueno, listo. Hau pixketin izan dara zela emetxe utziko eta guazen kanpoa. Bai. Hartu berdegu agilimoliz, Bai, kanpoako olio pixkate bai, olioa, gatzare bai, gatza, hori, hau, eta gero, gaine brotxa bat? brotxa uste Bertan dut, dezu. bai, Vale. bertan dagoela. Ba, listo. Nik holaxe, Bai, guazen pilo. primera. Hori da. Hementxen, gaurko eguraldia, aproposa. Proposamen terrazan, Hori da. lan egiteko. Hori da. Hori. Zure sukaldia zer da? Badu kanpoko bista? Ez, zokua. Zokua da. Hori da. Bueno, lehen hau, beste hau. Vale. Bueno, ba, Bero-bero haue, dago. bai, bero-bero dago. Egaluzia gutxi egin egingo dugu. Hori da. Buelta eta buelta, plantxan. Eta gero barruan pixkatola Pixkate gordin, gordintxo. jugoso, hori da. Bai, oso hoxe, ondo. bai. Listo, Beraz, bota. bueno, gatza botako diogu hemen. Bai. Aquí. Eta olio pixka bat. Gero, txon bat. Aquí. Airu. Buelta emateko. Utziko dugu alde bat, lehenengo aldetik ondo gorritzen. Gero buelta eman. Hemen limoi saltxo honekin gainetikan igurtzi. Igurtzi. Eta hemen dikan ja platerea. Hori da, Bai. hori da. Eta nola platerak izena duen milorria, pentsatzen izango dela xafla desberdinetan. Bai, hola ezta? xeingo dugu. Bai. Egaluze zatitxo bat, piperra da, beste zati bat, piperra da, eta beste. Txorien ezen badakigune. Bueno, Bueno, azte ikasten egia, Eta gaina Baina beti bakoitza- sukaldari bakoitzekin gauza desberdinak. ikasten dut, bai, Astero, bai. cada maestrillo su librillo, Hori ez? da, esaten bai, du. bai, bai, bai. Askotan osagaia dira berdinak, eta gero platera zeharo desberdinak. Bai. Bai. Eta hori da ere sukaldaritzaren gauza goxo bat, ez? Naiz eta osagai berdinak egin, gero norberaren eskua eta... Hori da. Hori lehiaketan da asko ikusten da, ez? Lehiaketan da nien osagaia danai berdinak ematen dizkio, eta gero Eta emaitzak ze hainez desberdinak. berdina, Gero ze emaitza desberdin, bai, bai. Hau hemen... Bueno, ba, saltxo honekin. Alderdi batetik bakarrikan, ez da Bai, gainetikan. gainetikan. Nahiko, Nek limoiak emango jo bisitasuna baita, ere, ezta? Bisitasuna, batxuriak ere... Hori da, hori da. Egaluxia margitakoan ez egoxua galditzen da, Egaluzia txerrilla bezala, no? Danekin. Edozein modura. Ez moduta, hori da. A ber, holaxe. Gaur egun asko... Tomatiakin ere, hori da, goxu hori bat. da. Eta ohitura gaur egun egaluxia kategoria asko aldatu da. Askoek gutxi da. Bai. Batzuk gordinik ere bai, baina... Eskinateken pixkatin, Ni batzutan egaluzia prestatzen nahi naizenean, gehatzen dien zatiak, gordinak, orgatza eta limoi pixka batekin, alaxe Hori da. jaten ditut. hori da. Hemen, Bueno, Ondo? bau, listo, ez da? prest ere, bai? Vale, platerera hartuko Egaluzea ditugu eta osagai guztiak? bai, ba, bueno, jarriko dugu saltxamina, hemen, Hori da. pixka bat. Ikutu pikante hori egitzeko, ez da? Bisitasuna. Bai, holaxe. Limoiak emango Gehiegi dut, ere, ez, Ikutu bat. Bai. Hori da. Horren ba, jarriko dugu, ze, xerra bat hemen. Hori da. Artean piperra da. Hoxe. Gaurko honetan piper berdi bakarrikan erabili dizu, baina gorri jeuki ezke hori, Bai, oso Primerakoa, bai. baita ere, ez Gu da? jatetxean ikatzakin erratzen dugu, piper gorria, Ah, begira. orduan hori ere sartzen dugu askotan piperra den. Bai. Beste bat. Aquí. Hoxe. Eta honekin. Perrexil pixka bat utako dugu. Hori da. Ai, Aintzan pentsatzen, niretzako uste gala, bigarren aldiz platero jaten dutela. bai. Ezkin etxea, bisita joan ginean, gogoratzen naiz egaluxia eskatu nuen. Hauxe Bai, probatu zen. eta hori, aurtengo lehen da biziko egaluxia izan zen. Mira, Bai, bai. Listo? listo, Vale, dastatzeko ba. prest. Dastatzeko prest gure xeferen azken ukituak ezan, eta berala dastatuko dut. Tipula eta piper berdea, juliana eran ebaki, eta oliba olioaz piperrada bat egin.
tipula erdi bat txikitu, oliotan bigundu, tomatea, ziapea eta pipermina gehitu eta birrindu. Limoi saltza. Baratxuri ale bat, limoizukoa, peresila eta oliba olioa guztiak bat egin eta birrindu. Hegaluxiari 3 zati eder atera, plantxen egin, alderdi batean limoi saltza ipini eta osagai guztiak platereratu. Listo, Aritz, dastatzeko prest. Bueno, itxura polita, Itxura polita, bai. Hori da. Zure arro sentitzen zaz, ze ondo hartentzazun platera, ezta? Bai. Platera gola eginda, esatea, jo. Dotoria eta ondo batea. Pikante saliena eta pixka jarrengo dietonela, tak, kutu bixi hori eta barura. Benetan oso goizua, Buelta eta buelta gutxin da, limoiak eman dion bizitasuna eta gero honedakan pipermin honekin, balekoa. Orokorrean, goizua. Orokorrean, eta generalian, eta danian, oso ondo. Gaur lehen da biziko egun elkarrekin, ze hasiera ona, bihar beste plater batzuk izango ditugu, aste guztien zehar, ezta? Orain bagoaz, baina jumen lehenotik jo, gogoratu zure egunean. Bai, da irubebikoitza gazteluostatua.com, eta hor gure jatetxea, hori eta erranteian, Andramari kalian. Hori da. Eta bagoaz, baina jumen leheno hemen ikusten dituzue erraldoiak, gaur ez dut demora eman erraldoietaz hitz egiteko, eta bihar kontatuko ditugu. Bihar utziko dugu. Bagoaz, aio, bihar arte. Aio.